desira da agian gizakiongan funtsezko indarra, arrazoiaren gainetik. Horrela ikusi izan dute filosofo askok, ez? Spinozak, Nietzschek, Freudek. Niretzako da zerbait ez duzuna maiz edukitzen, baina aldi berean lortu eta edo pasatu eta momentu tarte hori emozio eta gogo oso potoloa eman dizudena, errepikatzearena eta asetzea eta beste batzuen aurkitzea ere bai. Pertsonalki ez dut inoiz erabili desio hitza, ez bali da esaten lagun bati desio izut lortzea, desio izut ahaluzun guztia, bihotzez, bai, besteekiko. Baina ez bai, nahia da gehiago momentu puntual batzutan dekusen behar izanak asetzeko gogo hori ez, eta nire ustez desira da askoz be barrutik urtetan den zerbait, ez? Gehiago hori bulkada bategaz lotzen dutena, ez da nahi arrazionala, ez dakit, igual zuk azterketa eta probatu nahi dozu, baina ez da zure desira, ez? Osan, pixkat, ez da nahi arrazionala eta urtetan dena barrutik eta askotan ukatu ezin den hori, nire ustez. Nik uste nahiak edo desioak ere bai kontzientegoak edo izan daitezkeela, aldiz desira bai ikusten dut zerbait askoz ere barrukoagoa edo ez argatik arrazionalizatu ez daitekeena eta arrazionalizatu behar ez dena. Gero ere igual pentsatzen dugunean zer den desira oso kontzeptu estatiko bezala, bez? Lago zetortzen zaizkigu burura, baina igual komentatzen egan honekin ez, aditzen ematea gauza oso anitza dela, pertsona bakoitzak batera bizi dezakela, bai orain, bai etorkizunean, iraganean ez, eta igual barrutik mugitzen gaitun hori. Ni tripetara jute zait, osea, zuek esaten zenuten, bai. Nik desira gorputza zeharkatzen duen bultzada bat bezala ulertu izan dut beti, ezta? Nolabait ekintza eta egite guztiaren motorre bat pizten duena, ez? Bizitzaren motorre hori izango litzaken eretzen. Desiratzen duguz eraikiak diren nahi asko eta ukatzen duguz desiratzen duguzen beste nahi edo desio asko, ez? Eta uste dut garrantzitsua dela deseraikitze prozesu bat ematea, jakiteko benetan zein den barruko bulkada batetik abiatzen den desira bat, eta zein den sistema erreproduzitzeko ezinbestekoa diren beste desio batzuk. Ez dakit posible den ezerezetik desira bat sortzia, baina zalantzarik gabe desirak aldira bultzatu, estimulatu eta bizigaren gizartea bereziki espertua da zeinbait desira hiperestimulatzeko. Gu oso animali imitatzailea gara, txinpantzeak ere bai, baina gu gehiago. Hizkuntza eta ohiturak eta desira ere ikasten dugu besteen bitartez. Eta desira oso mimetikoa da askotan, bakarrik desira dezakegu sumatzen duguna besteek ere desiratzen dutela edo desira lezaketela. Ni akordatzen az, nerabean nintzenean edo gaztetxoagoan nintzenean, eta igual, hainbeste hausna hartu ez nabenean nire nahien inguruen, ze behar neukon kontsumitzeko, ez? Arropa erosteko, belartekoak erosteko, eta kontsumo horrek benetan ze ondo sentiarazten zaituen momentu bat, da placer bat irauten duela oso gutxi, ez? Orgasmoan oso antzeko, baina ze ondo, ze gauze txute emozional, ez? Eta bihar berriro zerbait kontsumitzera. Eta ze gabezia estaltzetik datorren hori bebai, ez? Eta nik uste gerora, murgilduna zena mugimendu feministan eta militantzietan, konturatu nazela eta ikasi dutela, ez dutela behar, eta ez duzula behar, ez desiratzen. Eta orain, pasatzen azenean igual dendetatik edo ez dekot estimulorik, ez duzti erakartzen oindala txala moduen, ez? Bai. Ematen du oso... Iez iten duela plaza. Bai, baina hartzen duzu eskuetan, daia usteltzen da zure eskuetan iristerakoan, ez duzu zer erabili, ez duzu erabiliza egun bat edo bi. Genean hori da gakoa nolabait konsumismoarena, hain da desira efimeroa, nolabait aldiro behar duzula desira hori, eta aldiro bete behar horrek... Zenbat gehiago behar duzu, ez? Ezkeran droga bat, hori da. Iraungo balu, elitzake produktiboa. Claro. Nik igual ez dut eduki inoiz zuk esaten duzun hori de arropa edo belarretakoak
Baina gaur egun daude zein modukoak edo online erosi daitekela, eta ez duzu alegin minimo bat egin behar etxetik irten zerbait probatzeko joan alde sarrera zerbait erostera, eta hartzen duzu zein, takata, eta eroste dituzu ez dakitzen bat gauza, baina pilo bat diru oso gutxigatik. Eta gero ja ohitura bilakatzen dela baita ere. Den dagoek sartzen zela eta daudela txikikeriak, margo batzuk, arrazi bat, masaje emateko barrura. Ez dezu behar, baina sartzen zela eta dena dago gainera kargarri jarrita Eta oferta. Eta ohitura eta dena euro baten. Bueno, bat, 89, bale? Eta ze bombardeo jasotzen dugun, askotan saiestu nahi dugun arren, ez da egun bat ez dugula zerbait kontsumitzeko mezuarik bizitzen, osea, Eta gainera hortaz elikatzen dira, egiten ditugun bilaketa guztiak, gero publizidadea, interneten. Eta oso pertsonalifikau, kukien asuntoekin, zure desira propiotara joaten direla, eta super basatea ze zaurgarriak garen eta zen manipulableak garen zaitu horrela. Eta gero, hain da errezak gurpil hortan sartzea, zenbat eta errezagoa izan, ihes egitea are zailagoa dela, ze joaten zara eta ikusten duzu masaje ematen duen aparatoa eta euroa balio du, nork ez dauka euro bateko txampona poltsikoa, ez? Orduan, hain da, eta gero pentsatzen duzu eta etxera joaten zara eta konturatzen zara etzen duela behar, baina, bueno, euro bat izan da. Edo gaizki zela, edo kriston soinua izan zela, edo ez zuela bat ere masaje egiten oso gaizki, eta ezakit, nikot beti damu hori bat egiten da. Hori egin dut nik, eta liberan biharagunan berriz hasi. Dia pixkat desira materialak tirita bat bezala, ez? Osea, hau dakat jartze tirita bat eta gero erori bezala egitea, osea, nein txikitan nahi ez ematen zaten Nintendoa, jolasten nuen pixat, da, asperteten nintzen. Osea, desira horrek ez du beste desira bat elikatzen da. Desira dakat, tapatzen den zerbaitekin, gaur, egun txarra dakat, juten ez konprakitea, erostetez zer, eta horrek, egun txarra izana soluzionatuko balu bezala, ez? Osea, gainean jarri eta... Well, it was in my childhood days. Bueno, izan ere, agian pentsatu beharko genuke banako edo individuala den desirarik ea badagoen, ez? Desirak beti konektatzen gaitu beste zerbaitekin, ez? Beste pertsona batekin edo beste sujetu batekin, ez da? Orduan berez, pentsatu beharko genuke banako desira ea horrelako gauzarik existitzen den, ez? Bai, artistekin edo Samsung Galaxy Folder ez dakiz zer, horiek ez dira desira erabat autonomoak, ez? Aletikek irabaztea nahi dut, eta zergatik hor badago individualtasuna gainditzen duen zerbait, eta hori taldetik datorkigu. Komeniko litzake agian aztertzea pixka bat kolektibo hori ze motatakoa den edo nola funtzionatzen du, ez? Kolektibo bat izan alda oso onuragarria den komunitate bat, oso alaia den komunitate bat, baina oso komunitate toksiko bat ere izan leiteke, ez? Orduan kolektiboarekin identifikatze hori ere pentsatu behar da zer nolako komunitatea sortu den eta nola eragiten duen horrek gure desirarengan. Eta gero bai, feminismoak askotan erakutsi eskula, justo emakumeen, genero roletan desirak bai eraikiak direla, ez? Eta zuk askotan uste duzula barrenean dekozun zeozer dela, baina benetan dela eraikia dan zeozer eta erakutsi dutuen zeozer, ez? Eta oso importantea dela bai, desira horrek politizatzea eta deseraikitzea jakiteko ia benetan barruti datozen edo kanpotik etorri dien, ez? Osa, nik guzti izan, uste dut dela beti gure testuingurak eta gizarteak eraikitzen dituen gauzak. Pentsatzen duzu askotan gauza pertsonala direla, bai nik hau nahi dut, baina azten bazara hausnartzen argi dago eta askotan gainera partekatzen direlako desira horiek zerbait eraikia dela. Eta gero, desira ukatuena bai, ez? Osa, gaur egun dagoela borroka handi bat, hain propioak eta barruti datorren desira horrek aldarrikatu behar direlako oraindik gaur egun bez. Eta justu emakumeen kasuan, zenbat benetako desira izinak zen ukatuek eta horrek ze egur eta ze motxila dakarren gure gain, ez? Desira ez normatibo bat edo desira hain kanonikoa ez den bat edo inkluso kanonari erabat kontra egiten dion bat praktikan jarri nahi dudanean ere kostatzen zait
ulertzea hori zenbateraino den benetan nire barrokoa, edo den eraikia den horri kontra egitetik sortutakoa, hau da aldi berean eraikiaren baldintzapean dagoena. Nolabait, nire barrutik datorren hori edo aurkitzea edo sinestea kostatzen zait, azken batean normatiboa den horri kontra egiten diogunean ere, nolabait norma horrek arautzen duelako zer ez den normatiboa. Nik uste gorputz bakoitzean, singularitate bakoitzean desira ugari eta askotan kontraesankor, inkoherente ez, konfliktuan dauden desira asko gurutzen direla. Niri adibidez, iruditzen zait interesgarria dela pentsatzea zein desira diren guri eta gure komunitateari on egiten dienak, ez? Nik esango nuke adibidez, plazera, elkartasuna edo esperimentazioa bultzatzen dituzten desira horiek, ez? Bizitzeko modu berriak probatzera bultzatzen gaituztenak. Eta adibidez aldendu kaltegarriak zaizkigun desiretaz, ez? Adibidez ospearekin edo gizartearen zuzentasunarekin zerikusia dauzken desira horiek. Nik uste hori ere aspektu askotan berdin pasatzen dela, ez? Erreprimitutako zerbaitek azkenen askoz ere su gehiago hartzen du, ez? Eta mugan nun dago jakitea zaila da, askotan atzean utzi nahi izan duten realitate bat delako, sistema oso bat dagolako desira normatiboaren inguruan eraikita. Ematen lotz askotan onartzea, nahi dut joan hain sistemaren aurketak, baina nabaritzen dut eta igual baita ere neska gazte bezala, eske daukagun gorputz kanonikoak etengabe ikusten ditugunak, saiatzen naiz ekiditzen eta izaten super alternatiba pentsatzen igual zait, baina badaramat txikitatik nahi batekin iristeko kanon estetiko hietara. Nik uste identitatea ulertzeko modu interesgarri badela pentsatzea desiren antolatzeko modu bat bezala izan ere, ez? Identitate baten barruan horrela antolatzen da, horrela organizatzen da, noruntza bideratzen desira bat edo bestea, ez? Eta beti da kontu zibiltzeko kontu bat, ez? Identitate bat edo identitate baten inguruan antolatzeak ekarri aldu borrokarako antolakuntza tresna batzuk, ez? Bideratzeko komunitate bat, gizarte bat, leku batera eramaten saiatzeko, bultzatzeko, baina baita ere hor harrapatuta gelditu gaitezke, ez? Eta horregatik nik uste identitateak askotan esperimentaziorako edo haratago beste modu batzuk bilatzeko ere batzutan bideak moztu aldizkigola. Horregatik beti bi alde horiek kontuan izan behar dela iruditzen zait identitate ez hitz egiten dugunean. Ni konturatzen naiz, feminismoak aporta doztez gauza pila bat, baina konturatu naiz, ze zoriontsu nintzen ignoranteagoa nintzenean eta desira normatiboagoa neko zenean, holako bake bat normatiboa izan da sistema reproduzitzen, ez? Baina aldi berean dinoz, behar da hori rebentatzea bat, ez? Ostra, persona? Esplizitatzeko feminismoarekin ze desira, eraldatu dituzu desereik ere. Adibidez, depilatzearena. Nori gustatzen jako olako mina eukitea, ez? Nahi dutelako, nahi dozulako, zuk ez duzu nahi sufritu. Nik depilatzeara baki dut eta depilatzen az nahi dotelako, baina nahi dotelako zerbait lortu. Ez da guztirri nintxu ematen doztela hor tiraka ibilteak, ez? Bai. Depilazioa egia da gainera ni, horitzen ez igual, mugimendu feministan sartu baino lehenago zaten. Ez, gustatzen zaizkit hola nire besabiak, hiletxok ez gustatzen. A ber. Eta igual egia da, baina zergaiti gustatzen zaizkizu horrela, ez? Eta zer jaso duzu, eta ikusten duzun guztia beti dira besape hileri gabe. Eta sartzen zara orduan mugimenduan eta esaten duzu. Gaizki. Eta esaten duzu, noiz sentituko naiz ja ondo neure buruarekin depilatu gabe, baina benetan, ditut hor beti kontrajarrian nire, daukat barne gatazka bat. Bai. Eta hori, desira normatibo bat ekosunan bebai, jartzen zara hausnartzen, desira nirea da, eraikia da, baina nire teoria feministak egurtzen. Bai, latigazo. Ni hau zen bitu, baina nahi dozuna, eta gaur jarraitu behar duzun sistema apur bat, eta behar duzun desira normatibo bat, euki, tio, ez? Bake pixka bat zure buruari bebai, ez? Literaturan eta zehazki antzerkian, zati handi bat,
hori da funtsean, ez? Hau da, gatazka ingurukoen ezarpenen eta protagonistaren desiraren artean. Adibidez, oso ohikoa izan da antzerkiaren hasieratik egoera hau. Guraso batzuek nahi dute 12 urteko alaba ezkondu 35 urteko gizon batekin eta alabak ez du nahi eta aurre egiten die eta edo Romeo eta Julieta eta bar, ez? Bai, taldeak ezartzen dituen debekuen kontra protagonistak egiten duen borroka hori da literaturaren zati garrantzitsu bat. Eta, desira sexualaren edo plazerraren edo kontua? Jorgan ez dakizue, baina eski berotzen naiz oso azkar. Osea, nire jorran eta esaten dut, noa nire lagunekin, y yo, ai ama, es que no puedo, osea, behar dut araintze bertan, eta gero hori igual ingatzen horreko gunean, eta esaten zu. Atzo ze hostia. Ze hostia, eta lortzen duzunean dices, en serio? Hainbeste nahi, gero, honetarako. Pasadan zean lako radien desira horrele bai, ez? Lortzen duzu helburua eta esaten zu, jode. Eta tematzen sartzen datu hemen, eta Eta hori igual badator ausentzia... Igual, bai, gabezia bat betetzetik, pertsona bat betetzetik, bai, izenik, Nik ere uste dut desira ez dakit sexuafektiboarekin dagoela espektatiba bat oso eraikia eta da txikitatik jasotzen dugun, osea, nerabe film guztietan ematen direla horreko harreman sexuafektibak, orduan uste dut dela desira bat, nire desira eraikienetako bat, osea. Eta gero desira sexuafektiboa edo harreman sexuafektiboa deitzen diogu, baina ni neuk igual pixka bat hater nagoelako, baina ez, eta bereizten ditut, eta bereizi nahi ditut. Desira sexualik gabeko harreman afektiboak, nik uste afektibotasunetik askoz gehiago bizi ditu dela, eta gero desira sexuala betetzeko afektibotasunik ez du dela behar, igual. Eta nire desira da zure desira, ze harremanean ere askotan jutegea kumplitzera, jutegea zuk behar dezun ematera, orduan, non daude hor mugak, non dago... Ostia, gauza komplexua, Eta gero, zure desirak harremanetan, lagun harremanetan, bikote sexu guztia horietan, zer agindekien bai besteen desirek eta norma horrek, ez? Eta sare sozialak adibidez. Osea, ikusten dut, nigan espresuki zer egin eukin da bien sare sozialak desirak eraikitzeko eta desera momentuen, eta zelan aldatu nauten nire pertsona urtebetean, osea, haitut urtebete atzera edo noa pandemia baino lehenauko maialen horretara, eta oso maialen desberdin bat, osea, nintzen, ez? Eta horretan ze azkar doan mundua, ze harin sortzen akusen desira berriak, inoiz ase betetze, ez? Asetuta sentitze hori. Da bir formulazio etengabe bat nik uste dut, oza. Igual, pixka objipia bezala, baina egia esan jartzen ezenean pentsatzen zer desio da niretzako edo nire ingurukontzako. Konturatzen naiz, etortzen ezkiela burura, jakin mina, bizipoza mantentzea, azteko gogoa. Igual ez dira gure artean edo gazteongan oso plazara ekartzen dian gaiak, ez? Baina ustez funtsean bizitzan zehar mantentzea politian izan datekeen sentipen bat nala, eta hori desio diet nire buruari. Nire inguruan baditut pertsona oso ezberdinak, bakoitza perfil batekoa edo, eta niri oraintxe bertan hiltzen zaire igual nire lagun honen aditula nire arazo antzekoak, eta espero diot nik ditudan desira berdinak, batez ere igual egonkortasun emozionala, bere buruarekin ondo egotea, gainera okorrena da, berak niri esaten dira eta nik berari eta gaude horrela egun osa partekatzen hori. Eta gero nire aizpan pentsauta, berak ditu 15 urte, dago nera bezaroan, super errebelde, eta badakit hori dela onespen bat eukitzeko, baina gero bere buruarekin ez dago ondo, eta hori plasmatzen da familian, eta familiaren atmosfera edo maitasun hortan, orduan bera ondo egotea, familia osoan ere ondo egoteko eta ez egoteko liskar konstante batean. Nik nire hurbilekoei, senidei, lagunen eta beste pertsonai desio dut ez decepzionatzea, laguntzea, indarrak ematea, borrokatzea gure erirako, bikote baten aurkitzea edo, baina batipat nire bihotza ahalik eta gehien idekitzea eta erakustea zemat maite dituzten azkenean.
Ingurukoei opa diet haien desirak identifikatu ahal izatea, ondo bizi direla sentitu ahal izatea, eta batez ere aske izatea baino gehiago aske sentitzea.